Kaixo lagunok, inbitatu nahi zaiteztet udako ikastaro batera. Idazketa literarioaren abentura. Literaturaren ingurukoa da, baina literatura alde teoriko eta praktikoa hartuta. Tailerra esango genuke. Eta azkenian, helburua da gugandik sortzea idazteko gogoa, irudimena piztu, gure sensazio eta emozioak esnatu eta idazketa jardutea. Horrekin batera irakurriko dugu, zere irakurtzea eta idaztea dira txanpon bereko aldeak. Edo bizikleta bat nahi baduzue, bi gurpil dituena. Eta gurpil horiek eraginda, ingo dugu pixka praktikatu eta batez ere esperimentatu literatura zer da. Hortarako erabiliko ditugu testu oso jakin batzuk aztertuko ditugu eta horrengatik ikasiko dugu gure ondo etorriko zizkigun zenbat baliabide eta praktikan jarri. Are gehiago, literaturarik ez dago ez baldin badago irakurleri, eta gu bihurtuko gera irakurle eta idazle. Giro ona egongo da, ez da, holako kasutan ez da onik eta ez txarri, denok ingo dugu aldeguna, eta batez ere oso ondo pasako dugu, tarteka parri ingo dugu, aseguratzen dizuet. Orduan, zehazki, uztailaren 7, 8 eta 9 literatur tailer bat eskaintzen dizuet, idazketa literarioaren narratibaren izenean. Animatu zaitezte, matrikula hasi da.